Eta hementxe datorkigu lesakarra, Julian Jantzi! Ah, Gabon! Ke, il cañoneri! Gabon, Gabon! Gaixo, Gorka! Gabon, Bau tipo haundella, jatorra eta humilla. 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 Zamos. Eta Nafarra. Eta Nafarra, gaina. Eta Nafarra. Bien, bien, apar, gipuzko erbat. Ja, hemen hazio salsa. Hazio salsa. Bueno, Julian, futbolean aritu dakoa zarazu. Bai, ez penaltia botatzen. Hortan ere ez naiz ez aditua, ez aritua. Bueno, ni baina, zentrala, ni hola, gogorra eta bueno, bai, de kontakto. Baina futbolean aritu dakoa, beti bai, gazten. Futbolean, bai, beti gazten, beti esakako taldean, gero Jarbin ere bai, Real Unionen, Turinen, eta bukatzeko zioan 1902, irunko taldetxo bat. Joder, da, bueno, bai, zertxo baite bila gara hortan. Bai. Zertxo baite baino gehiago. Bai, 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 bai. Ondo, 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 baina penaltia botatzen ez, eh? Paketea. Bueno, paketen egarrengo izut penaltia botatzia gauza badala, okin papera, ez? Zain guztuen zu, eta jo, kriston porteria. Eta hori, jartzen zia, okin parian, okin aurrian, eta ez da, bekagoen, bai porteritik egin. Eta hau kriston ati opuska da gainera. Eta dik ez nuen ikusten zirrikiturik baloia sartzeko. Dio, bekagoen laba. Honek besoak luzatzen dituen, gaina, esaten duzu. Izugarrizko presentzi dula gainera. Eta gau, hau ere badakite, ja, ja, ben, oza, nola jartzen duzun oina, ja, ja badakite, nora botako duzun. Eta kriston presioa, presiopean demora guztien, eta ni hau engainatu nahi, eta Tuna Arranion, lesakako ilkañoneri hemen eurra mamartziok eta... Amarretik, sei sartu behartzen ditu. Erronka inditzeko. Eta noren kontra eta noren kontra. Gorka Iraizontzen kontra. Bueno, ba, penaltiak gelditzen hainbesteko arazoak izaten dituen mutilonek amarretik sei geratu gote zizkion, edo amarretik bost geratu gote zizkion Juliani. Ikus dezagun, zer gertatu zen? Bueno, ba, iritsi gara lezamara. Zeraitik, ba, urrengo erronka hemen burutu behar delako. Atletikek oaintxe bertan bukatu du bere entrenamendua. Bueno, Iraizezek oainik ez du bukatu. Zeraitik, antxe ukiko naukelago parian. Amar penalti eta bost gol bai ez sartu. Datu bat, besakan deitzen diate Il Capo Cañoneri. Bueno, zio zer esan agatu. Agustin Gaintza Bikandi, alias Piru. Abai, izan duzela ere jokalari ona. Bueno, basan diate, onat edortzeko, itxoiteko jantzita eta baloiekin. Eta ni pres, eta goguak, bueno, zer esanik ez. Amarretik bos sartu barritut. Bueno, erdilak, ez da marka makala. No, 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 amarretik bos ez. Amarretik, nola? Amarretik sei. Nola, bueno, denbiziko, kaixo, zer bot gorka. Ondo, ondo. Nolak ez sei, esan zen nuen bos edo sei, bueno, ba, bos. Ez fugula joaztu duzu, amarretik sei. Baina penaltiak ez ditu segura bota. Hori erraza da. Bai, bai, bai. Amarretik sei. Bueno, ba, bentxe, Espainiako Liga duen, ez dakit porterik onena, baina gortzen da bilto, faifen, eta ni, Goitizena, ikasi, lesakako Il Capo Cañoneri. La vas a flipar. Prez? Bai, bai, guazen, guazen. Asi berotzen, eh? Bai, guazen. Bai, bueno, inbortu egan, arantzen. Eta ez beldurtzen tipua, kaguen lamar, antxe kriston begira da bota eta, dios, eta kontzen, eta isa gaine, amigo. Eta ze gertatu zen, erakutsi beharko diguzu, ba, Julian? Ba, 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 ikusi duzu, abilezien ez eta zentrala izan da, txik, tokerik bat, tak. Ba, izen bat aldiz grabatu zen, bueno, den hori. Bueno, galdetu, joder. Hala, betu adena galdetu inbehar da. Ba, presiopean, egi erran presiopean, eta gaina ja porterian ikusita, kriston atezaina, porterian etzaia txikilla. Eta zer egin, edo nola esaten da, kolokatu edo antxe jarri, edo... Edo inman, edo... Edo inman, edo zer egin, gau. Eurra eman ezkero, gero, kontrolatzeko zaila da. Eta kolokatu ezkero, ondo, kolokatu enbiaz, denek badakin nola bota behar duan, eta iznekin zer egin, eta... Eta, bueno, azken nian, erabaki bat hartu, eta... Tiak, zin behar dut, busti. Eman. Zin behar dut. Nik uste diat galdu egingo duala. Bai. Bai. Eskerrik asko, eh?
Ikus dezagun, ikus dezagun. Azkenean zer gertatu zen, amaretik sei sartu ote zizkion lesakarrak iru indarrari, onatx. Bota pinue! Lehenengo penaltia. Gau en la mar! Ondo, si garaba! Dios! Bigarrena. Gau en la mar, bigarrena fallo. Dios! Iru! Ja? Lauti, va! Venga, va! Oh! Yes! Va! No mola! ¡Cago en la mar! ¡Hola! ¡Mira! ¡No! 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 ¡Dios! ¡Dios! ¡Para la niña te aguste, hueca! ¡Dios! ¡Vos, Garena! ¡Dios! ¡Vos, Lau! ¡Vos, Lau! ¡Caductor y zorretuta ya! ¡Ah, amigo! ¡Ah! Suerte, suerte, san, ¿eh? ¡Suerte! ¡Suerte, suerte, suerte! ¡Uy! ¡Dios! ¡Vos, Lau! ¡Azkena ya, azkena! ¡Se hace madu, te ronca egin ditxu! ¡Ataz pa dut egin! ¡Vos, Garena, alde! ¡Ea, oka! ¡Sei, Lau! ¡Sei, Lau! ¡Eh! ¡Roca, Bueno. ¡Toma, toma, toma! Nik egin dut neure interpretazioa. A ver, bota. Esan. Nik ikusi dudanagatik susmo hartu dut. Lehendabizi oso gaizki hasi zen Julian. Bai, oso gaizki. Ez zuen asmatzen. Eta orduan zuk pentsatu zenuen, hau lotsagarri utzi behar dut. Eta hor pare bat penalti izan dira, Gorka, zuk lagunduta. I, nik hemen daukadana da dinamita pura. Zu baizu zenbateko abiadura. Roberto Carlos eta zenbateko abiadura lortzen zuen, baina txeko parezido, eh? Bai, baina hau Cristianorekin ohituta dago. Ah, bai. Bai. Bueno, Gorka. Nere interpretazioa hori da, baina gero azkenengoietan ezin zen ezer egin. Azkenengoa, bi azkenengoa. Bi azkenengoa ikaragarriak ziren, eta nik uste dut azkenean zu saiatu zinela, baina ezin zen. Ez, bueno. Eta paradina, tiak, honi barkatzerik ez dago, honi ez dago barkatzerik. Hau lehiakorra da, du hau. Bueno, errango izudu gauza da, nik uste dut ere nirekin ondo poratu zena. Bai, ala. Berak ez doitortzen, ez ez dio, baina bi hoietan, eskua jarri, nahiz eta nik fuerte jo, ze irulen da izikutan saiatu nintzen pixka kolokatzen dola baloia, eta ikusi nuen, ba, ez nintzela gai, eta ordo nortik gana intzinera ja eman nioen eurra, eta hemen ere izan duen tiroi bat gaina, zazpigarren nian horako zezar. Barra hoietan aragietanak. Ez, pixka berago. Pixka berago. Eta... Ezkenengoa minduta, segun, botatzeko. Ba, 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 ba. Eta bi hoietan nik uste dut zehozer gehiago itirek bazula. Baina, bueno, baina, bertze sortze hor dut. Azkenengo bizpairu behintzat ikaragarria. Bai, ondo, ondo. Dena manion eta erdi lesionatuta, baina ondo. I, dios! Osatu alaiz. Bala, jazta, osatuta eta dena. Bai beko eta bai goikua. Dena osatuta. Bueno, eskerrik asko, Julian.